Ofizial frigoristaren lanpostua eta bere jarduera nagusia hurrengoa da. Osgarri sukoiak erabiltzen dituzten hoste sistemak instalatzea, mantentzea eta konpontzea da. Hala nola, R280, R32 eta HFOak. Jarraian, lanpostuaren arrisku espezifikoak zehaztuko ditugu, haien deskribapenekin eta prebentzio neurriekin. Lehenik eta behin, osgarrien sukoitasunari dagokionez, sute edo leherketa arriskua dago, iesengatik edo manipulazio okerragatik. Hartu beharreko prebentzio neurriak honako hauek dira. Lehenengoa, izpen aurkako erremintak erabiltzea manipulazioan. Bigarrena, aireztapen egokia lan eremuetan, lurrunik metatu ez dadin. Hirugarrena, iesak detektatzeko sistemak implementatzea eta arriskuak identifikatzeko prestakuntza espezifikoa ematea. Bigarrenik, moda guztietako osgarri dagokionez, gaz toxiko edo itogarrien eraginpean egoteko arriskua dago. Espazio itzietan gazak arnasteak intoxikazioa eragin dezake. Hauek dira hartu beharreko prebentzio neurriak. Lehenengoa, arnazketa babesteko ekipamendua egokia jartzea. Bigarrena, maila arriskutsuez ohartarazten duten gaz sentsoreak instalatzea. Hirugarrena, protokoloa ezartzea. Hirugarren erredurak osgarriekin kontaktuan egoteagatik. Substantzia kriogenikoekin kontaktu zuzena izateak erredura larriak eragin ditzake. Hauek dira hartu beharreko prebentzio neurriak. Lehenengoa, eskularru teknikoak eta segurtasun betaurrekoak erabiltzea. Bigarrena, ustekabeko kontaktua prebenitzeko babes arropa egokia eramatea. Laugarren arrisku elektrikoa, ekipo elektrikoak ingurune ezeetan manipulatzea arriskutsua izan daiteke. Hauek dira hartu beharreko prebentzio neurriak. Edozein esku hartze egin aurretik ekipoak deskonektatzea. NBE dielektrikoa erabiltzea segurtasun elektriko handiagoa bermatzeko. Azkena, hoste sistemekin lotutako lan elektrikoei buruzko prestakuntza espezifikoa. Bosgarrena, erorikoak eta kolpeak, altueren edo oztopoak dauden lekuetan lan egiteak istripuak eragin ditzake. Hartu beharreko prebentzio neurriak hauek dira. Segurtasun arnesa erabiltzea altueretan lan egitean. Lan eremuetan ordena eta garbitasuna sustatzea. Estropezu egiteko arriskuak gutxiesteko. Eremu arriskutsuak seinalatzea. Arrisku potentzialei buruz ohartarazteko. Seigarrena, karga fisikoa, ekipo astunak edo jarrera behartuak manipulatzeak lesioak eragin ditzake. Hauek dira hartu beharreko prebentzio neurriak. Lehenengoa, kargak jasotzeko laguntza mekanikoak erabiltzea. Bigarrena, etenaldi aktiboak ezartzea eta laneko ergonomia praktikak sustatzea. Gainera, ahalik eta segurtasun handiena bermatzeko, funtsezkoa da norberaren babesteko ekipamendu egokia izatea. Hauek dira ofizial frigoristentzat gomendatzen diren NBEak. Suaren aurkako arropa eta arropa antiestatikoa, suetatik babesteko. Eskularru kimikoak eta termikoak, osgarri manipulatzean babesa bermatzen dutenak. Babes betaurrekoak edo aurpegiko pantaila. Zipristiengatik edo inpaktuengatik begietako kalteak saihesteko. Oin punta indartua duten segurtasun oinetakoak. Eroriko edo talkarik izan ez gero, oinak babesteko. Gaz sukoien detektagailu eramangarria. Ingurumena monitoretzeko eta iesak detektatzeko funtsezko tresna. Entzumen babesa. Funtsezko baldintza makina zaratatsuengatik edo oskarriengatik, hau da, presio oso altuetan lan egiten duen CO2arekin, lan egiten bada. Osgarri sukoiekin lan egiteko segurtasuna arautzen duen arau esparru funtsezkoa da, jardunbide seguruak eta arduratsuak bermatzeko. Araudi aplikagarrietako batzuk hauek dira. Lehenengo, 552/2019 errege dekretua. Hosteko instalazioetarako segurtasun erreglemendua ezartzen du,
sistema horien erabilera eta eragiketa alderdi guztiak arautzen dituena. Bigarrenik, 496, 1997 errege dekretua. Lantokietako gutxieneko segurtasun xedapenak ematen ditu, eta funtsezko alderdiak jorratzen ditu, hala nola, aireztapena, argiztapena eta lan espazioaren antolamendua. Hirugarrenik, Industria Ministerioaren gida teknikoa. Hotz sistemak behar bezala instalatzeko eta manipulatzeko lineamendu argiak eta jarraibideak eskaintzen ditu. Azkenik, frigoristentzako berariazko arriskuen ebaluazioa. Dokumentu hau funtsezkoa da lan mota honi dagozkion arrisku espezifikoak identifikatzeko eta ebaluatzeko, eta instalazio guztietan aplikatu behar da. Sektorea osgarri zukoien erabileraren aurrean egokitzea, arloko profesionalen prestakuntza tekniko egokia, enpresetako prozesuak eta diseinuak eguneratzea, eta araudi espezifikoak betetzea inplikatzen duen prozesua da. Amizif Euskadik funtsezko eginkizuna betetzen du testuinguru honetan. Hezkuntza baliabideak erraztuz eta segurtasun kultura integrala sustatuz. Egunaren amaieran, laneko segurtasuna ez da enpresaren erantzunkizun bakarrik, baizik eta osgarri horiek erabiltzen dituzten ofizial frigorista eta klimatizazioko ofizial bakoitzarena. Beren gaitasunak eta trebetasunak indartzea, langileak hobeto prestatzeaz gain, lan ingurune seguruago eta iraunkorragoa lortzen ere laguntzen du. Horrela, prestakuntza sendoaren eta jardunbide egokien bidez, etorkizunean osgarri zukoien erabilera segurua ziurtatzen da.